Gernika Lumoko Udaleko Euskara Zerbitzuaren eta Hezkuntza Arloaren eskutik, udalerriko irakaskuntza zentroekin elkarlanean, aurten 18. idazlan kuadernoen ekitaldia izango dugu. Portada lehiaketa ere izango da aurten, eta aurtengo irabazleak Goizane Peña Ibañez eta Uxue Martínez Artetxe dira. 2002an jaio ziren idazlan kuadernoak. Zentro bakoitzak bere idazlanak aukeratzen ditu. Ziklo bakoitzeko 2 lehen hezkuntzakoen liburuan 30 ikasleren idazlanak jaso dira. Eskuz, eurek idatzetako moduan eta jatorrizko marrazkiekin folio formatuan. DBH batxillergo mailakoen argitalpenari dagokionez, beste 30 idazlan izan dira modu berdinean aukeratuak helduentzako formatuarekin. Argitalpenak kaleratzearekin batera, idazlei eskertzeko sasoia etorri da, maiatzaren 6an, lehen hezkuntzakoak eta maiatzaren 7an DBH batxillergokoak arituko dira irakurketa ekitaldietan. Liseo Antzokian izango dira goizeko 11etan egun 2etan. Eta argitalpenen aleak eskuratzeaz gain, LH-koek 30 euroko bonoa eta DBH batxillergokoek 40koa jasoko dute udalerriko liburu dendetan euren gustokoak diren liburuak edo lanak erosi ahal izateko. Gainera, Liseo Antzokian portada lehiaketako portadak egongo dira ikusgai. 60 guztira.